Balkoian jarri behar ditugun loreen ingurun hitz egiterak orduan, nik hitz egingo dizuet gehien jartzen direnen ingurun. Bai eduki behar dugu kontutan jartzerak orduan lehenengo gauza, ia balkoi hori eguzkitan dagoen edo itzalpe dexente daukan. Eguzkitan jartzeko landaretako bat izango litzake surfiniak. Nahiko espektakularra dira, berak erortzen dira eta kanpotik ikusteko oso politiak gelditzen dira. Urarekin nahiko pendiente egon behar gara. Nahiko errez simeltzen direlako. Bigarrenak izango litzateke geranioak. Lurra sekatzen bada ere iraun dezakete egun batzuk, orduan arlo hortan ez gera horren beste arduratu behar. Bai, geranioak daukatena da, geranioen arra azken urteetan daukaguna, eta argi eduki behar dugu horrek arazok emango dizkigula eta insektizida bat beharko dugula hori tratatzeko. Bestetik edukiko genuke, begonia siempreflor deitzen dioguna. Landare hauek ere oso gogorrak dira, baina kanpora begira jarri nahi baditugu lore horiek ez direla gehiago ikusten. Izango lirateke gehiago guk etxe barrutik ikusteko landareak. Eguzki zuzenik ez duten balkoietan jartzeko aldiz, alegria de casa deitzen direnak edo alegria gineanak. Bi hauek ere ez dute zaintza handirik behar, pentsatu behar dugu eguzki zuzena ez daukaten momentutik ura askoz gutxiago bota beharko diegula, eta hori bai hauek ere beraka ez dira erortzen gehiago dira guk etxe barrutik ikusteko. Beraz, hori argi eduki, behintzat loreak aukeratu behar ditugunean, lehenengo gauzak eduki behar duguna kontutan izango dela ea gure balkoiak eguzki askorik duen edo ez, eta guk zenbaterainoko zaintza egin nahi diogun landare hori.